Guardian Laiaren keinu bihurriak emaztegaia atzetik zetorrela iragarri dio Williami. Phantom 6 Rolls Royce honetan heldu da Kate Westminsterreko abadiara. Eta goizeko 11 inguru munduak sekreturik gordeena ezagutu du. Sarah Barton diseinatzaileak eginiko jantzia izan da Middletonek aukeratutakoa. Eliza heltzean, aitak gogor heldu du bere besoa. Soinekoaren dandarra bere aizpak zeraman, ohorezko damak. Eta horrela heldu da altarera, korua kantuka hasi denean. Aurretik baina, mandatariak pertsonaia esanguratsuak bere ama eta Guillermoren familikoak ikusi ahal izan ditu. Aipagarria izan da, neskalaguna ikusi eta mutilak You Are Beautiful bat bota dionekoa. Anekdotak ere izan dira. Senargaia urduri jarri eta emaztegaiari erastuna jartzeko zailtasunak izan ditu. Azkenen ordea, Katalina bateiatu barriaren atzamarrak bitxia onartu du eta senar emazteak Westminsterretik irten dira. Buckinghamen aurrean bildu diren hiritarrak duken maitasunaren parte bihurtu ditu musu honek, herriaren musuak.